Haupa denoi deprodi dizketan, eta bueno, hemen gera FIFA M7aren demoarekin, atzo atera zan. Eta, bueno, pixkat bideo bat grabatzea erabakiet, haber ikusteko, eta zuei erakusteko nola dagoen. Eta, bueno, pixkat nire editzia emateko, ez? Bueno, hemen betikoa, publizitatea. Pero aurtengoak modo, el camino edo dana, modo historia bat sartzen dugu, zerbait arraroa. Ez dit asko tiratzen hemen ibiltzeak, nahiko gauza absurdo irutzen zait eta. Beraz, partio askar bat jolastuko deu. Arzeu talde guretzetan. Manchester City bera. Eta... Venga, Real Madridin aurka. Vale, horrelaxe. Eta... Vale. Eta partia hasiera emango jau. Gogoratu FIFA M7ak motore grafiko berria duela. Hau da Frostbite 3.0a. Bueno, ezautzen maez dute Battlefieldek erabiltzen duen motor grafiko berdina da. Eta... Bueno, ea da. Bueno, beti bezala ez, talde garrantzitsuetako jokalarien arpegiak oso ondo ginda. Gero ikusi beharko deu, demoan ez data etortzen, baina ikusi beharko deu. Talde txikiagoetako jendea ere ondo da honein da, adibidez Reala edo Euskal taldeak, Atletik edo dena delakoa. Venga. Bueno, azteko jada ez dala izkaet, diferentzia ez dagoela enbeste, grafikoki. Hala, FIFA 16tik ez dala asko mejoratzen. Egia da, zaila dela ez, ze eratan hobetu behar dezu FIFA bat grafikoki. Ez zait erreza erutzen, oin, ez zaitena logikoa erutzen ere, da asko mejoratu gabe. Ai, gehiago jonez. Asko mejoratu gabe jolasa berriro 60 euro kobratzea. Beira, hau berrikuntzatakoa da, entrenatzaileak, zenbait entrenatzaile deskaneatu dituzte, hemen Guardiola ikusi dugu, Mourinho ere badago. Eta beno, hori esaten eitzena ez, berrikuntza asko egin gabe, zea da, zentzua dauka 60 euro kobratzea jolas osoagatik. Hau da, leheno jolasa zaukatenain nire ustez, beti ere. FIFA masia zaukatenei deskontuaten beharko liokete, bazdakit. Erdi prezioa pagatzea, FIFA M7 aktualizatzeatik. Penalti. Baina penaltiak ustez era ezberdin batean ateratzen diela edizio honetan, ikusiko dugu. Bamono hori izaten editzena ez, FIFA lehenotik 16 bat daukana, adibidez berdi prezioa pagatu zala, ze azken finean jolasa ez da inbeste hobetzen berriro 60 euro oso pagatu arazteko. A ver, puedes cambiar la posición de tirar. Vale. Uf. What? Eskuira mandio disparatzeko eta eskerra disparatu du? Gero grabazioan begiratuko, Begiratuko grabazioan, baina nik izan nuke eskuira disparatzeko mandio dela. Eta
gainera kanpora joan behartzun, ze fletxak gorrian azaldu da. Ez dut oso ondo ulertu penaltia botatzeko era. Partia jago jolastuko beharko ditut, txarna hori da. Penaltiak ez diela gauze bat errezen saiatzen dienak, ez? Penaltia tokatu berdula, baina oso arraro entzait. Eskuila eman dizpatzeko eta gainera ezkerra eta gainera fijatu zate, ez? Futbol jokalariak oso nola esango nuke? Mugimendu oso artifizial bat egin duan kakin. Ez dut ulertu, ze... Ai... Hor De Bruyne atzean gehatu da. Gareth Bale defentsaraino gatxita. Vale, presionatuz, baloia galdu arazi. Bestela, bueno, inteligentzia artifiziala pixkat mejoratu dutela ematen du. Egia da ni 2016an enitzala ibili, enuen erosi. Zeirutze zait FIFak gehien mejoratzeko daukan arloa. Ez dela grafikoak. Baizik eta baizik eta onlinea dala. PC-an bintzet horriblea da. Onlinea. Hau da, laga dago baina izugarria eta ero ez dakit. Korneratea, ze kornera ere era berri bat dago beira. Markatzen deuz ze tokitara nahi deun zehain. Atera, horrela adibidez. Era, bueno, mekanika berri batzu sartu dituzte, aber, pixkat gauza aldatzen dute, ze adibidez, FIFA 15 bintzat, faltatik gola sartzea oso erreza zan. Nik ia falta guztia sartzen ditun, osea, ez nun, zaten nun, neure gure izaten, hori ez da posible, hain erraza izatea. Oain ez dakit faltana, egia esan ez dut, probatu faltak nola hauden. Ba, bueno, esaten editzen ez, onlinea hobetu beharra dauka FIFak, ze lag izuarra izateaz aparte, askotan konektatzen zaitu jendea, Europako izan da, Brasilko pertsona batekin konektatzen zaitu, eta Brasilkoan naiz eta bere herrialdean konexio ona izan, kontinente ezberdinetan bizitzeatik lag problema edo, bueno, pink diferentzia handia daukau. Hortaz, ez dakit ze puntutaraino hori zea den. Eta ero hortaz aparte ere, vale, gol, reboteakin. Eta ero hortaz aparte ere, onlineak arazoa eta dauzka, askotan desbalantzioak, ez? Ni adibidez, onlinean beti realakin jolasten nun, eta zenbait ekipoko aurka tokatzen zitzaizkian, estatistikamente, objetiboki, reala baino bastante sobeagoa zianak, beraz, pentsatzen nun, matchmakinga haino ondore estabil. Ez dakit, earen, asignatura pendientea ala irutzen zait, FIFA nabentzat onlinea, eta edutzen zait hor zentratu behar dituztela esfortzoak eta ez grafikoki hobetzean edo o Cristiano Ronaldo o Messi delakoai urtero arpegia eskaneatzean, hori pasadat irutzen zait, behin 3 urtetik behin eskaneatuta nahikoa irutzen zait. Eta gero arraro irutzen zait dana da, nik zehain laizket, eara daukat egako horri alde batera, FIFako horri aldera,
igota neure argazki bat, ez? Bere garaian igo nuen, baina momentan aspaldi, gainera FIFA, ez dakiz ze FIFA-tan, aspaldi zen. FIFA 12 horrelako zerbait izan. Eta egin nuen ere argazki bat igo. Eta argazki horrekin uste ditzu gero, FIFak berak pertsonaia bat sortzen zure arpeiakin. Eta nahiko ondo geratzen da, Eta beraz ni pentsatzen dut, bueno, demagun realeko jokalariak eta beste talde txikiagoetakoak ez diala hain garrantzitsuak FIFA batentzat eskaneatzeko, ez? Laser bitartez, Cristiano egiten dituzten bezala, ze, bueno, kostua dauka horrek, makina horiek eta erabiltzeak ez da baten merkea. Eta, bueno, demagun realekoan da ibiltzea ez dala rentable ertetzen. Demagun. Ze kostatzen zaie nik egiten una argazki bat igo eta programak egin dezala. Bale, penaltia. Penaltia etzan. Arrepikapena balda, baina penaltia zala zango, no? Ba, bueno, hori izaten nahi nitzena, ez? Faltaz. Nenien hor kiebroen baina. Ba hori ez dut ulertzen, zeatik ez dituzten sartzen argazkiak, eta argazkiak lortzea oso horreza da, fitxerotik lortzea data. Eta argazkiaiek aplikatu, ez da oso ondo gehatuko. Ez da oso ondo gehatuko ez. Ez da laserrez eskaneatuta bezalako ondo gehatuko, ez. Baina zea baina hobeto gehatuko dala, seguru. Behai egin dago alago defektuzko zea batzu. Ze defektuzko horiek zenbaitek ez daukate inola zere antzik jokalarian. Beraz, ja hori dutzen zaita alperkeria dela. Ez da kontu bat, kostu handia daukala laserbiz eskaneatzea, ze nahiko dute argazkia igo horri aldera eta programa hori enkargatu daiela aplikatzeaz. Baina, bueno, ea da, zenbait jolasetan espabilatu da ea, baina beste zenbaitetan, gotuz? Kakazara. Beste zenbait jolasetan, ea, berdin zeitzen du. Betiko politika berdinak, innovazioik ez, eta 3 euro kobratu bai. Eta bueno, 3 euro kobratu zaten dut, PC-en 3 euro delago ofiziala, baina konsoletan uste 3 eta 10 euro dela. Oendik handia erutzen zei dela. FIFA batek ez ditu 3 eta 10 euro balio ez da bere amentzetan. 40 ere nuke zango. 30 bat ezango nuke. Jakinik, jolasaren euneko 40a garatzaileak, EA Sportek, ja ina daukala, aurreko urtekotik. Beraz, bai, izan gute batzuk, lizentzia gordandu behar dituzte liga eta aurten gaina Championsare uste badaukala. Bai, hori izan gute. Bale, saltzen duten kantitateakin lizentzia gerrez ordaintzen dira eta prezioa asko balio izan gabe. Beraz, alde horretatik za. Eta ero beste gauza bat FIFA gertatzen aizakona, nire ustetan da, Pro Evolution Soccer hainari da gaizki egiten gauzak, hain gutxi mejoratzen du, ze FIFA ez du beharrik sentitzen hobetzeko. Hau da, kompetentziarik ez daukanez, kasi, ez du sentitzen berritzeko, eta hobetzeko benetan. Hortaz, ritmo patxangero bat dauka. FIFA-ari berdintzaio asko ez mejoratzea, baki urtero erosiko dutela jolasa jende izugarrik, eta behintzat negozio galanta da. Beraz, espero dut Pro Evolution Soccer hobetzea, dakite orain Foxen jainekin, uste eta ortengoa Foxen jain
motor grafikoarekin ateratzen dela, ea hobetzen dan. Eta... bueno, resumen del partido jarrikoet. Eta... bueno, ea pixkat kompetentzia egiten dio urrungo urterako. Bestela, nire... labur berduz nire iritzia FIFA 17ari buruz. Bueno, demoari buruz. FIFA 16... beira ze gauza garra, no? FIFA 16ari buruz. FIFA 16ari buruz. FIFA 17ari buruz. FIFA 16 gustatu bat zitzaizun, hau gustatuko zaizu. Bertzio hau. Punto hori da. Hobekuntza bere batzu dauzke, bai, grafikamente zertxoa nabaritzen da mejoratu dutela, motor grafiko berria sartzen da, baina ez du justifikatzen €60 kobratzea. Eta irutzen zait, Frostbite motore grafikoak eman dezakeen da, oraindik urruti dagola. Ze motore grafiko oso potentea da, ikusi dugu Star Wars Battlefront edo Battlefield batan beta eukiduguna orain dela gutxi izan dugunean bertan. Eta gero modo historia bat sartzen dute, ez? Egia esan ikusi beharko da nola doan, baina nei hasieratean ez dit bat ere tiratzen, ze probatu nun eta bueno, demoan dagon parte hori bintzat eragutziko izuetoan Hunter olako izen. Epa, atrás atzera. Jo, Aritz asmatuko, vale. Ba, bueno, hori, ja sortutako pertsona batekin egiten duzu modu historia. Beraz? Hunter horrekin, beraz ez dakit ze puntutaino egan zentzua, ze. Adiz, leheno beste FIFA tantzegona zu zeure pertsonaia sortzen zenua, eta nibiltzen itzan, nire arpegiakin sortutako futbolistakin, pertsonaia bakarra maneiatzen taldean. Bueno, alago moduko dibertsio bat ematetzun, ez? Eta zeure jokalari hartu, eta zeure karrera egin, eta punto. Baina hemen modu historiakin gaina oso arraroa da. Dauzka nahaztuta futbola RPG batekin, hau da, gogoratu dit. Erantzunak emateko eta gogoratu dit Mass Effect lehengoa. Beraz, oso nahazketa raroa da. Gauza da ez dana inoiz espero FIFA batean modu historia bat egotea, baina bueno, ikusi horko nola ateratzen dan. Oen galdera da, FIFA 17 erosikoet? Ez, hasieratik ez dut erosiko, ze ez dakize preziotan dago, baina €30 azpitik ez dagoela €0 nago. Eta azpitik ondare dudo mutxo erosiko nukenik ze. Beste jolaz daude, Battlefield bat dago erosiko detena, erostia pentsatzen detena, pre-reserva ez dute egin, ze pre-reserva inoiz ez dute egiten. Edo ez dute egin behar, ze ikusten dia ze gauza hartatzen dian, eta ez duteta nahi. Eta Battlefield bat bai erosikoet, itxarengo den naiz lehenengo pare bat egunetan edo lehenengo egunean, ikusteko jendeak zezaten duen, arazoak dauden, ez dauden, ozea. Zeurenik ez dira egongo, ze Battlefield batan beta oso ondo zabian, beraz konfiatzen dut, baina bazpare nola erosikoten ez kode digital, digitala erosikoten ez bertzio digitala Battlefield batena kodeak inoiz ez dira gastatzen, beraz pre-reserva egitea absurdoa irutzen zait. Eta FIFA-arena, bueno, agian denborat pasatan merketzen bada gagonak alderako edo prezioa asko jetxita aldin badago. Ba orduan erosikoet, baina ez, bestela ez dut erosiko, ze ez zait iruditzen niretzat behintza justifikatuta dagoenik FIFA 15-etik daukadan azkena, neiko mejoratu dala €60 ordaintzeko. Bueno, €60 ofizialki demagun bestela €40 pagatzeko. €40 noa ordaintzera FIFA 17 bateatik ez da pentsatura. Jolas gehiago daude lehenagotik prioritate gehiago dutenak. Eta bueno,
Espero zuen gustokoa izatea, idatzi komentarioetan FIFA 7 demoatik ibili bat zarete ze iritzi duzuen, interesatzen zaizuen iritzia jakitea eta, bueno, besterik gabe, hurren arte, aio!